Honegaz ikasiko dugu Google Classroom eta Google Meet erabiltzen. Horretarako Google Chromera joango gara. Google Chromeren barruan bilatuko dugu Gmail gure postan sartzeko. Gmailen gainean klikatzen dugu eta hemen identifikatuko behar gara gure kontuarekin. Jartzen dugu gure posta, hurrengo pantailan gure pasaitza eta Gmailera joango gara. Behin Gmailan egonda, goiko partean ikusten duzunez hemen agertzen dira puntutxu batzuk. Klikatzen dugu bere gainean eta hemen Googleko aplikazio asko agertuko dira. Gu ikasgela. Ikono honen gainean klikatu behar dugu. Batzutan hemen goian agertuko da, beste batzutan berago aurkitu behar dugu ikona. Klikatzen dugu bere gainean eta hemen agertuko dira gure gela guztiak. Bakoitzak bere gelara joan beharko da. Ni momentu honetan DBH lehenengo mailako ikasle bat naizenez, DBH lehenengoa gainean klikatuko dut. Beti agertuko gara pantai honetan. Hau izango da gure murua. Hemen agertuko dira azkenengo albisteak, komentarioak, nahi duzun gauza asko agertu dira. Baina gure interesatzen seguna da ikasgelako lana. Klikatzen dugu ikasgelako lanaren gainean eta hemen bi pauso agertzen dira. Meet eta ariketak. Hasiko gara Meetetik. Irakasleak banatuko dizkizue ordutegi bat. Ordutegiren barruan bakoitzako ordu bat irakaslearekin konektatzeko bideodei bat egiteko. Noiren da bideodei bat? Oso erraz. Hemen goian, ikusten duzunez, Meet agertzen da. Kamara ikono bat modu. Klikatzen dugu bere gainean eta zabaltzen da beste leiho bat. Eta hemen ja agertzen da pantaio. Hemen baimendu behar dugu guztia, mikrofonoa eta kamera ikusteko gure irudia eta ikusteko baita ere gure eta entzuteko gure ahotsa. Permitir ematen diogu, permitir, eta hemen agertzen dira, agertuko gara pantailetan geuk, eta orain egin behar duguna da, batzarrara edo gelara sartu behar gara. Horretarako, sartu botoiaren gainean klikatzen dugu, hemen izari ematen diogu mezu hau desagertzeko, eta hemen itxoin egin beharko dugu irakaslea agertu arte. Gero irakaslea agertzen denean, bere jarraibideak jarraituko ditugu. Eta ateratzeko izari ematen diogu eta listo. Bigarren pausua izango zen ariketak osatzea. Ariketa ezberdinak egongo dira. Nik azalduko dizuet ariketa mota bat, beste guztiak irakasleak azalduko dizue. Ariketa mota hau da, klikatuko dugu ariketaren gainean, hemen zer gertatzen da. Ariketa hau, irakasleak bidali du ariketa bat, azalpen batekin, jaitsi fitxa, bete eta igo argazki bat aterata. Ikusten dugu fitxa, irekitzen dugu fitxa hau, batzutan, hemen bertan, beteko dugu, idatziko dugu ordenagailuz, eta beste batzuetan, matematikako ariketak badira edo, egin beharko duguna edo, imprimatu edo kopiatu horritxo batetan, osatu ariketa papertxoan, eta behin eginda ariketa hori, igo beharko dugu ariketa hori. Igotzeko lan hori, zein beharko genuke? Ikusi lana, eta hemen klikatu beharko genuke gehitu edo sortu. Gehituko genuke egindako lana. Horterako, egindako lana papertxo horretan argazki bat ateratzen diogu edo eskanatzen dugu eta gero igotzen dugu. Nola igotzen dugu? Fitxategia. Den gainean klikatzen dugu, bilatzen dugu gure ordenagailuan artxibo hori, eta kargatzen dugu. Eta behin igota, entregatzen dugu. Klikatzen dugu entregatu hori gainean. Baietz esaten diogu, eta listo, hori izango zen prozesu guztia.